Zer da zure gurasoekin elkarbizitzaren gauzarik onena? Eta okerrena? Pasa palabra. Familia oso bila ondo ematea, da Salatxo tabernakoa naiz. Salatxo taberna ezagunakoa. Da hango ere naiz, anitelana, da tortia probatzen gomorazio, tortia badala. Da anai gaztio bat, zizpitaz, ozera, mini zizpaz. Da anai gaztio guagat. Da anai zizpitaz pixka horroia da, ba, Salatxo tabernakoa gara, da Orion zer gau, Salatxo taberna, hango ere naiz, Salatxo tabernakoa naiz, da hango ere naiz. Hala, berri ez indala hori ez. Igualdiki, ez da behako egi, igualdiki. Igualdiki. Zer da YouTubeen sekula egingo ez duzun hori? Eta gehien gustuko duzuna? Gehiena gustatu zeitena da, Orion gazten lokoletatik eta itxiela menzi txispazen estrenukiteko, da han jendia zei horrez egitela zea, biok guztoko. Da parte ezaguna naiz. Zautzen da parlanetatzen hemen, jende denak ezautzei. Zumaitxarrak, Donostiarrak, Getajarrak, eta bar. Gehien guztoko detena premiok idaztia. Premio asko idaztia, ez dut egingo premio ez idaztia. Nik inoiz ez ditungo bideok eta gaixi pasatzeko. Beti goxi bideok ondo pasatzeko. Nik ez ditungo bideok gaixi pasatzeko. La jendeak obligauteko bideok ez. Kolonazio. Da jendeak zei horrez egitela zea, bideok guztoko. Danak humora ez, da gogozu. Danak humor ez da gogozu. Ez, ondo zitxan. Gogozu. Berri. Eta, egingo ez duzun hori? Egin dit. Beste baino... Itxenta itxen. Iragurte. Ez que nereko. Itxenta. Ixo. Zein da bidaiatzen ezagutu duzun tokirik txarrena? Eta ederrena? Honena... Benidorm. Kriston parajes eskat. Kriston playak dauzkiak. Parte zara da Kriston pintxo zaudagan. Eta txarrena... Txarrena etri. Futurozko. Alaren normalen askoen izakatzen. Normalen hori jogalitzen eiz, errita zeintzen. Como segurti. Ba! Etri. Txarrena etri. Futurozko. Futurozko! Jani? Frantzia gungen itxuan. Bitzagora, buskara? Ez. Bai, leno, horrezunean. Bueno. Bukatu olio. Bai, hau bukauta ziok. Urren arte.